Industria politika ambizioso eta proaktibo bat sustatzeko helburuz, industria politika eta enpresa eredua berritua aurkeztu du EH Bilduk, harreman eta elkarrizketa askoren ondorio dela azaldu du Ezker Soberanistak. Atzoko aurkezpen horretan, Peio Otxandiano EH Bilduko programa zuzendaria izan zen besteak beste, bere kargu joan zen atzoko aurkezpena. Peio Otxandiano, egunon. Egunon bai. Bueno, proposamen mardula da aurkeztu duzuena, zergatik orain? Bueno, zergaitik orain galdera horri erantzuten guk hiru arrazoi ikusten ditugu halako eztabaida bat momentu honetan, ba indar berriz mai gaineratzeko, ez? Lehena litzateke badagoela eztabaida bat maila globalean eta Europa testu inguruan politika ekonomikoa gertu garreko norabidea inguruan, ez? 2008ko krisi finantzieroak sortutako egoeran austeritate politiken alde egin zen. Ondoren, bueno, ba horrek bide bat egin du eta politika horien ondorioak ere ikusi ditugu, sufrimentu sozial handi bat sortu dutelako politikek, austeritate politikek, baina gainera, ba, hainbat ahots ekonomikoek, ez, esaten dutena da, ez dutela balio izan benetan ekonomia dinamizatzeko. Ez hori batetik, gero, iritsi ginen COVID testu ingurura, eta horrek nahiko argiki adierazi du baina garai berezi baten sartu garela, konbulsio handiko garai baten, faktore estrukturala daudela oinarrian, krisi energetikoa tarteko, krisi ekologikoa tarteko eta beste, digitalizazio jauzi bat horrela, eta beraz, ez digutela balio politika horiek, ez? Eta bestelako politika ekonomikoa tartu behar dela, transformazio produktibo handi bat atorrela, eta horrek hori inkompatiblea dela norbait austeritate politikoekin, ez? Hor badago, dema bat bi jarraitu beharreko norabidearen inguruan, eta ez da bai da horretan industria politika erdigunan da. Hori izatea lehenko arrazoia. Bigarrena da, euskal ekonomia inguruan egiten dugun diagnosiak, adierazten diguna da, ba euskagola inbat zantzu kezkara, ez, eramaten gaituztenak. Eta zehazki, ba, pisu industriala batzen ari gaela, euskal ekonomia terziarizatzen ari dela, dezerrotze bat gertatzen ari dela, gure un produktibarena, eta enpresa traktorea galdu ditugula sektore estrategikotan, ez. Eta horrek ondorio nabarmenak dituela ba, gure ekonomia. Eta hirugarren litzateke, azkenengo urteetan izan ditugun eztabaidetan, gai hemen ninguna izan ditugun eztabaidetan, foro instituzional ezberdinetan, ba, konprobatu dugula inertzia bizi gaituztela, ez. Eta ez dagoela ba, lidergorik, ez dagoela gidaritzarik, ez. Eta beraz, garai honek eskatzen duela erreakzio bat, eta horretarako ezinbesteko dela industria politika handi nahiago bat, eta hau dela momentua ba, jauzi bat emateko. Aipatu duzu egiten duzuen diagnostiko horretan, ez kezkaz bizi duzuela, batez ere pisu industriala edo galtzen ari delako, galdera zentzu horretan da, zein leku eduki behar duen, ez? Gure gaur egungo gizarte honetan industriak zein pisu edo zein toki hartzen duen gaur, eta zein toki uste duzuen hartu behar duen? Bai, bueno, gu herrialde industriala izan gara, eta nik uste dut, bagoela konsensu bat euskal gizartean, esateko herrialde industrial bat izan nahi dugula. Ez? Industria sortzen du, ba, sortzen ditu kalitatezko lan postuak, balio erantzia sortzen du, eta ondorioz, ba, ekonomia nolabait moderno balio erantzia altuko ekonomia baten sostengu da industria. Galdera zen motako industria gara du, eta nabarmenki industria eraldatu egin bada, ez? Eta eraldatu egingo da, guk nahi izan gabe ere. Badaudelako prozesu batzuk martxan, eta nagusiki ba, hiru, ez? Esango ditugu dela momentu honetan gure errealitate industriala erabat eraldatzea datozen prozesuak. Bat, transizio energetikoa da, bestelako matriz energetiko baterako transizioan gogu eta oso demora azkarrean. Besteri da nola egingo den transizio hori, baina transizio hori gertatzen ari daia, eta horrek ba, goiti bera baldintzatuko du gure egun industriala. Bigarna da, digitalizazioa gertatzen ari den, eta datozen urteetan azeleratuko den jauzi teknologikoa. Eta hirugarrena da, demografian gertatzen ari diren aldaketak. Ez? Horrek ere lan merkatua aldatu egingo du, lan indarra galtzen ari da, baina aldi berean, ba, bueno, eztabaida batzuk ere badaude mai gainean, ba, lana ere nola banatu behar den, eta ze motako lanasteak eta izan behar ditugun, ez? Beraz,
gure industria eraldatzera dator, ez? Beraz, kontua da, zen norabide eman nahi diogun eraldaketa prozesu honi. Ez? Edo, nolabait izango ote dugun gaitasuna, gure muga guztiekin, ze izan ere Euskal Herria herri txikia da, eta espazio ekonomiko eta txikia gara, gure baliabide humano eta monetaria beti izango dira urriak, baina dauzkagun indarguneak eta aukera nola baliatuko ditugun, ba nola bide bat emateko, ez? Eta pentsatuko ote dugun, visualizatuko ote dugun, norantz eraman nahi dugun euskal industria eta ondorioz herri honen garapen sozial eta ekonomikoa, eta hortarako behar diren politikak eta norabideak definitzeko ambizioa izango te dugun. Hori da, gure ustez momentu enten jokoan dagoen. Zer motako industria behar dugun horretan nabarmena izan zen atzo esken izan duten proposamen horretan ez, sektore publikoari ematen dio zuen garrantzia, nabarmendu zen duten ez, eskuartze publikoa ezin bestekoa ikusten duzuela, gabeziak ikusten dituzue gaur egun? Bueno, guke hemen indarrean dauden industria politikekiko kritika egin genuen, ez? Bueno, egin izan dugu azkenen urteetan, ez? Izan ere, ez da bai dauek, ba, presente egon dira azken urten luzeetan, ez? Ba, gertakari ezberdinak egon direlako, inbat enpresen salmenta, eta enpresa emblematikoena, Euskal Telena igual da paradigmatiko, ez? Lehenago, Kutxabanken inguruko ez da bai, ez? Gertatu zen, eta, bueno, guzti hori, zeharo lotua dago, ba, politika ekonomikoarekin, eta ondorioz, ba, alako, alako adizkasuntan entidea finanzieroek, ba, industrian eta industrien garapena izan barreko tokiaren inguruan, ez? Ba, ekuk, hori ikusten duguna da, badagoela, beharra nolabait, ez da bai dugu mai gaineratzeko, ez? Eta dauden industria politika direla, ba, baitasun gutxikoak, hau da, asimilatua dagoela sektore publikoak ez duela nolabait esku hartze indartsu bat izan behar ekonomian, ez? Nolabait politika, industria politika pasibo bat dela, ez? Garatzen dela. Eta oinarren egon daiteke auto ideologiko bat, edo egon daiteke lidergo falta bat, ez? Baina momentu honetan, eta ez soilik nolabait ezkerreko posizioetatik baizik, eta baita ahots estamentu ofizialetatik ere, ba, planteatzen ari da industria politika aktiboen behar. Eta beraz, sektore publikoak, administrazioak, estatuak izan behar duela gidaritza paper bat. Eta gaitasuna izan behar duela norabide bat emateko garapen ekonomikoari eta zehazki industriaren transformazioari. Hori ideia hauek oso erdigunean daude. Kontua da hori Euskal Herriko errealitatea nola ekartzen den. Eta ze gaitasun izan dezakegun, ba, gure eskumenak eta gure gaitasun politikoak ere mugatua direlako eta gure errealitatea ba, dena delako, ez, txikia garelako, baina zer gaitasun izan dezakegun erabakitzeko non egon nahi dugun, ze sektoretan egon nahi dugun eta ze sektoretan egon nahi ez dugun, ez? Eta zer gaitasun izan dezakegun ba pizka norabidetzeko, ez, gure garapen industriala. Hortarako ezinbestekoa da asko zazere industria politika proaktibago bat, ekintzaileago bat, eta behar ditugu martxan jarri, momentu enten martxan ez dauden instrumentuak, sektore publikoaren partetik, balako politika bat egin alizateko. Horrok edrez, ba, odesei eragin eremu edo, ez da, zehaztu dituzue, ez da kezer nabarmenduko zenuken eragin eremu horietatik? Bueno, eragin eremu horietan, ba, planteatze ditugu eskuartze hildoak, ba, enpresa handien kasutarako, enpresa txikien kasutarako, ikerketa eta garapen irako, enpresak errotzeko estrategien inguruan ere, ez, hitz egiten da, eta zehazki, ba, garapen igual mardulago bat egiten da, enpresa eredua inguruan, ez. Uste dugu ere, badera momentua enpresa ereduaren inguruko marketa bat egiteko, ez, eta, bueno, guk konzeptualizazio bat egin du, ez, euskal enpresa eredu bat eusel itzatek inguru ustez, eta bai izan nahi dugu eskarela ez lehenak ez bakarra kalako ariketa bat egiten, eta lehenago ere egon diela lanak eta badaudela, ba, pixka saiatu dienak hortan, ez? Hau da, ze litzateke enpresa eredu bat sozialki responsablea eta herri honi errotua. Eta guk uste dugu momentua dela eztabaida hori emateko. Lehenik eta behin herri honek izan duelako bulkada bat, halako enpresa eredu bat sortzeko, ez? Mugimendu kooperatiboa izan daiteke horren, ba, pixka paradigma garatuena, baina ez soilik, ez? Existitu da enpresa ereduak
nolait ez dagoen ordezkatu, ez? Elkarte empresarial handien ba, diskurso horretan, ez? Eta ba, enpresa txiki ertaineko da, gure un produktibo eta industria bat, hor badago enpresa familiar bat, gertuko enpresa bat, konpromiso bat izan duen gizartearekin eta herri honen garapenarekin, ez? Baina, impulso hori ahuldu da edo sumatzen da, ez? Eta topada hori biziri dago, baina nahiko ahuldua iritsi da garai hontan, ez? Eta bon, ba, nahiko diagnostikatua dago, ba, atzereko kapitala sartzen, ari dela fondo inversio funtsak erosten ari dela bertako enpresak eta deserrotze prozesua gertatzen ari dela. Ez beraz, hori bada motibotako bat, alako enpresa bat eredu baten inguruan, ba, osnarketa bat egiteko eta ikusteko alako enpresa eredu bat nola sustatu daiteken baita ere, ba, instituzio publiko da. Eta bestalde badago interpelazio bat enpresarekiko. Bai, garai berezia bizi ditugu eta erronka sozial handia ditugu, ez? Eta interpelazio hiek eta ja estatu zena ja azkerreko pizkat ikuspegi edo ba posizio ideologikotatik soilik, baizik geroz eta gehiago ba baita ere estamento ofizialetatik esaten ari dena da ez dela aski balio ekonomikoa sortzearekin. Ezin daitekeela adierazde bakarra izan enpresa baten jardun ona neurtzeko rentabilidadea. Aberastasuna banatu egin behar dela. Transizio ekologikoarekin konpromiso bat hartu dutela enpresek, baita ere genero berdintasunarekin, eta gure realitatera etorrita, zergaitik ez, baita ere noski, ba euskararen normalizazioarekin, ez. Beraz, hor badago, aukera bat, hemen historikoki egon den impulso endogen hori, pentsatzeko nola ekarri garai berrietara, ez? Eta ba pizka badagoen iritziko erronte hau nahasteko euskararian izan dugun ikuso endogeno horrekin ikusteko enpresa zer den edo zer izan baden 21. mendean, ze ekarpen egin bardian herri honi eta gizarte honi eta zein izan baden enpresaren eta instituzio publikoen arteko harremana, ez? Hainbeste erabiltzen den lankidetza publiko pribatu hori bazertan gauzatu da gure herrian, ez? Zein baldintza ikusten dituzue batez ere, zenion azken kontu honi nola betere bidera garritasuna ikusteko, izan ere, bueno, adierazpen potoloak dira, egin dituzuenak, berbadazuk diozun modu, ez, aspaldiko diagnostiko batetik eratorriak, baina edo nola ere, ekarriko duena, ez da, ziurrenik ere, ez da bida, ez dakit proposamena bera patronalak nola jasoko duen, gainerako agentek nola ikusten duzue? Bueno, nik uste dut, ba, eztabaida oso pertinentea dela, ez? Eta, ba, ez dakigu patronalen nola jasoko duten, baina espero dugu, ba, kiroltasunez jasoko dutela, ez? Azkenan, bueno, EH Bildu herri honetako bigarren indar politikoa da, eta bueno, bere ordezkaritza herritarrek aitortzen diote EH Bilduri, eta zalantzari gabe, gure, ez hori eskubia, bete barra daukagu, edo zein, politikaren osin esparrutan proposamena lantzeko, eztabaida mai gaineratzeko eta aldera goi mailako eztabaidak egiteko herri honen etorkizuna ninguna eta hau hoitako bada zalantzari gabe gehiago ba aztertzen edo mai gainean dagoen diagnosi honekin, ez? Kanpoko kapitala sartzen ari bada eta bertakoen produktiboa deserrotzen ari bada. Enpresa traktorea galdu ditugu sektore estrategikotan, adibidez sektore teknologikoan. Noiz eta disrupzio teknologiko baten atarian. Ekonomiaren terziarizazio prozesu bat gertatzen ari bada. Eta barreta bar, ba, uste dugu behartua gaudela ez da bai dago maigaineratzera eta soluzio bidak edo iparrak pixkan markatzera, ez? Guk harrera ona jaso du ez da bai dagoen inguruan. Elkarrizketa eta harreman asko izan ditugu mundu ekonomikoko jende askorekin, sindikatuekin, akademia hueltako personekin, elkarte empresarial ezberdinekin eta norbanako enpresa munduko norbanako personekin eta guk konstatatu duguna da atzo esan genuen gauza bat, ez? Eta da elkarte empresarial handiek ordezkatzen duten diskurso ekonomiko hori ez dela diskurso empresarial bakarra herri honetan. Are gehiago esango genuke. Uste dugula badagoela gehiengo ehun empresarial bat, ez dena ordezkatu sentitzen, adibidez, zedarriak informean planteatzen diren errezeta ekonomikoekin. Bai, eta beraz, oso sanoa eta oso beharrezkoa litzatekeela, baita ere enpresa mundutik, ba, enpresa inguruko beste ikuspegi bat urgaineratzen. Eta baita ere esparru politikotik. Ba, gure dagokigunez, egiten ari garena da, ba, esparru politikotik, pixkat,
alako enpresa eredu bat buruztez zein edo nolako beharko litzatekeen planteatu eta alako enpresa eredu bat babestu eta sustatzeko zen horri ze politika planteatu beharko litzatekeen instituzio publikoetatik ba bizkat gaineratzen ari gara, ez? Beraz, hor, uste dugu oso ariketa ba normala, zentzuzkoa, demokratikoa dela eta espero dugu barrera alako izatea baita ere elkarte empresarialen partetik. Proposamenan ere jaso duzue lana harremanetarako euskal esparrua edo definitzea, bertan langileen estatutua definitzeko aukera izateko besteak beste, edota bazken boladan behar bada gehiagotan entzuten garin elementuak ere mai gainean jarri alizateko, esaterako ba 32 orduko lanastea edo 4 eguneko lanastea. Zenbait elementu hasiak dira mai gainean jartzen, horrek behar bada albidetuko du elementu honi dagokionez nolabait ere bizkortzea. Ba, urustez evidentea da nolabait lan harremanen euskal esparruaren inguruan hor badago eztabaida bat ba geldirik edo ez. Ez duen azkenengo garaietan gehiegi aurrera egin, ez? Batetik Espainiako lan erreforma egin zenean, bueno, Euskal Herritik eragile guztiok, baita sindikalak eta politikok, egon ginen Espainiari begira. Ez? Eta saiatu ginen lan erreforma hortan nolabait ba, bermatzen, ez? Gure buru jabetza maila bat. Ez? Ta, lan Euskal Negoziazio Kolektiboko esparrua pixka blindatzen, ez da azken nuen lortu. Ez? Ta horrek eragin zuen, ez da beste, erreforma laboral horri ezetz esatea ba, eragile, euskal eragile politiko guzti eta sindikatu nagusi pilek ere bai, ez? Ondoren adibidez izan dugu, pasan astean, lanbide arteko gutxiniko soldataren inguruko eztabaida, ez? Eta ikusi da badagoela konsensu bat politikoa. Kasu honetan, hiru herrialdeetako parlamentuan, ez? Gure errealitate sozioekonomikoa egokituko litzateken lanbide arteko gutxiniko soldata baten inguruan, ez? Eta hori Espainia markatu den referentziari kasu eginez, hau da, badaz besteko soldataren 160 bada, ba, hori hemen 1400 gutxiniko soldata bada. Ez, ez dago kompetentziarik hori egiteko, baina posible da, bestelako bide batzutatik, ez, akordio interprofesional baten bidez adibidez. Eta orain berriki, badator, 32 orduko, lanastean inguruko eztabaida gertatzen ari da, eta Espainiatik erain bat hotxek, baina formulatzen, formulatu dute hori, eta badakigu Europar testu inguruan egiten ari dela proba pilotuak hainbat sektoretan, eta maitzak eta argitaratzen ari dira, baina ematen du, ez daukagola, berabesteko gaitasunik hemen, kasuntan, ba, lan harremanen inguruko, euskal dimentsioko eztabaida bat egiteko. Ez? Osagai ezberdinak mahai gainean daude, baina ari gara gehiegi begira Madrilera, edo gehiegi begira, ba, beste leku batzuetara, baina segurazki momentua da, zentratzeko eztabaida hemen. Eta ikusteko, ba, igual ez daukagu kompetentziarik adibidez gutxieneko lanbide arteko gutxieneko soldata desartzeko, baina burujabetaren faltan lidergo politikoa erakutsi beharko dugu. Zentratzeko eztabaida ekonomikoak hemen eta ikusteko nola egin dezakegun aurrera gure aukera eta baldintzen araberako esparru bat eraikitzeko hemen, ez? Zentzu horretan entzun ditugulako behar bada kritikak, azken orduetan ikusita bizi ditugun garaiak zentzu diren, hauteskunde batzun atarian ere bagaudela, eta ikusita proposamena izateaz gain lanerako dokumentu traza ere hartzen diogula aurkeztu duzuen honi, batenen bate pentsa dezake ez behar bada ez dela garai honenean etorri, zer iruditzen zaizu ezuei? Garai honak ez da egite zeintzu diren, ze orain hauteskunde batzu daude, baina abenduan beste batzuk ongo dira, gero datorren urteko ekainean beste batzuk, eta auker ez banago, 2025ean, Europa hauteskundeak izango dira. Ez. Guzti dugu denbora gehiagoa galdu dugula. Behi baino gehiagotan esan dugu, azkeren 10 urteetan, herri honetan ez dagoen gaitasunik etorkizuna prestatzeko. Eta iristen gara momentu ontara, non aldaketan handia datozen eta oso azkar, ba, etxeko lanak egin gabe. Eta hori nabarmena esparru energetikoan, elikaduraren esparruan, esparru industrialean ere nabarmena da, ez dugu izan gaitasunik. Muskulo estrategiko hori etorkizuna prestatzeko. Eta herri bezala izan ditzakegun aukerak, indarguneak, aktibatzeko, baliatzeko, ba, garaia prestatzeko, ez?
zerbitzu publikoen kasuan ikusten ari gara, ez? Ez dago medikuri, baina bain dela mar urte, desoden perspektiba, prospekzio demografikoak, segon gaitasunik aurrikusteko eskenatoki batzuk, ze, botere publikoak horretarako daude, ez daude datorren akudatzeko, baizik eta eskenatokia sortzeko, ez? Hortarako lidergoa behar da. Bueno, zen bat demora utzi behar dugu pasatzen. Ez gaude beste amarraldi bat galtzeko moduan. Eta beraz, hiru lau urteko demora tarte bat, demora asko da. Eta ezin gara hiru lau urteko demora tarte baten, hauteskundeen dinamika zoro baten murgildu, alako eztabaida, hain pisutsuak, hain importanteak eta atzeratu ezin daitezkena demoran, baztertuz. Eta hori egiteko bat da. Utxala egiteko momentu bat eta bozka lehiatzeko momentu bat, ala badira plataforma bat, herri eztabaidak maigaineratu, kalitatezko eztabaidak egin, proposamenak neurtu eta hoien inguruan goi mailako eztabaida politikoa planteatzeko euskal gizarteari eta euskal eragileei. Ba, guk horrela horretzen ditugu hauteskundeak eta zerentzu hortan, bai, hauteskundeak badira momentua eragile politiko bakoitza maigaine jarri ditzan, zeintzu diren herri honentzat planteatzen dituen proposamen nagusiak. Herritari ikus dezaten eta baloratu aldezaten, ba, zeintzu diren batzuk eta bestek herri honi eskaintzen dizkieten norabide, ez? Ba, hortxe beraz, EH Bilduk aurkeztu duela dagoeneko, bere industria politika eta enpresa ereduaren inguruko proposamen.